eguno guztioi eta mila esker gerturatu zareten guztioi. Benetan pozgarria da guretzat Gipuzkoako agentzia guztiekin hitzarmena berritzea. Gerriko hitzarmenaren helburua eskualde bakoitzan tokiko energia planak sustatzea da. Horretarako, 60.000 euroko ekarpena egiten dugu agentzia bakoitzari. Guztira, 600.000 euro bideratzen ditugu jasangarritasun departamentutik ekimen honetara. Zinfra, esanguratsua da, egitasmo hau benetan delako oso garrantzitsua gure lurraldean energia transizioa garatzeko. Desde el Departamento de Sostenibilidad y en colaboración con las agencias comarcales, estamos liderando la transformación energética en el territorio. Y este es el primer punto que yo quería destacar. Hemen ikusten da bezala eskualde guztia gaude eta benetan egiten garen lana nik uste oso bikaina dela. Los objetivos fundamentales son el impulso de un modelo energético más justo y democrático, en el que las comarcas son protagonistas por su cercanía a la ciudadanía y su conocimiento del territorio. El refuerzo de la colaboración institucional y el trabajo en red, con una inversión total de 600.000 euros para que las agencias puedan actuar desde lo local, lo que nos permite responder de forma más eficaz a los retos que tenemos. Así, cada comarca recibe 60.000 euros para proyectos específicos adaptados a sus necesidades. Prioridad compartida, que es otro de los objetivos. Ahorro, eficacia, renovables y lucha contra la pobreza energética. No es poco, pero algún camino tenemos hecho ya. Las líneas de trabajo refuerzan la eficacia energética, el autoconsumo compartido, el apoyo técnico a ayuntamientos y ciudadanía, con el objetivo de que ningún hogar de Guipúzcoa quede atrás en la transición energética. Elkarlanerako gobernantza bultzatu dugu baita ere, denon artean. Eskualde mailak eta energia jasangarriaren lurralde maila bezalako tresnekin. Eta azkeneko helburua, koordinazioa, hurbiltasuna eta lurraldea ezagutzea dira arrakastaren gakoak. Eskualde bakoitzak bere berezitasunak ditu eta udalerri bakoitzak bere beharrak eta erronkak benetan aldaketa, tokian hasten da. Eredu energetikoaren aldaketaren baitan egiten dugun bidea da. Eta ja bukatzeko. Con la renovación de estos convenios impulsamos la apuesta estratégica de nuestras comarcas por el bienestar de la ciudadanía, por un modelo energético más sostenible y accesible. Estamos avanzando hacia una Guipúzcoa más justa, más eficiente y más comprometida con la ciudadanía, y lo hacemos de forma coordinada, con responsabilidad compartida en todo el territorio. Zuek zarete, egitasmoaren protagonistak. Zorionak eta eskerrak eman nahi dizkizuet egin duzuen lanaregatik. Eskualde bakoitzean egingo dituzuen ekintza garrantzitsuenak aurkezteko aukera daukazue orain. Eta besterik gabe, mila esker. Orain ez dakiz ere hasiko da. Nuria hasten da. Nuria. Ya toka. Egunon guztioi, gaur sinatzen dugu lankidetza hitzarmena Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Bidasoako Garapen Agentziaren artekoa. Jasangarritasun energetikoaren arloan eskualdeko plangintza eta ekintza bultzatzeko, eta egia esan oso pozik gaude, azkeneko urteotan egindako lanak emaitza ukigarriak eman dituela ikustearekin. Quisiera agradecer en primer lugar y poner en valor la apuesta en especial de la Diputación, pero en concreto de José Ignacio Asensio, diputado, y a su equipo por el impulso, la facilidad, la orientación, en definitiva, el trabajo en conjunto y predisposición no solo para la elaboración de nuestro plan de energía, sino lo que es más importante, en su implementación y en el que se haga realidad lo que en él se refleja. Sin ir más lejos, me gustaría citar la provechosa visita que tuvimos en el día de ayer con el tejido empresarial, el industrial, de la comarca, en las instalaciones de Naturclima, donde todas ellas, las empresas en este caso, salieron con proyectos o ideas de mejora en cuestiones de energía a implementar en sus negocios, y siempre con la mano tendida, como decía, de la Diputación para seguir apoyándolas. Gracias a estos convenios que venimos firmando desde el 2022, hemos conseguido que 23 empresas, tanto del sector industrial como del sector de servicios, estén incorporando la sostenibilidad como un eje estratégico de su gestión. Hemos avanzado también en la medición y reducción de la huella de carbono en 12 empresas y hemos dado pasos importantes en la eficiencia energética en 11 de ellas. También hemos abierto caminos nuevos con el estudio de autoconsumo compartido y comunidades energéticas industriales en Bidasoaldea, cuya utilidad deberemos analizar en profundidad.
Pero sobre todo hemos consolidado una forma de trabajar colaborativa, territorial y comprometida, tanto desde la agencia como desde los ayuntamientos y siempre de la mano del tejido empresarial y de la mano de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Y esta alianza es la que nos permite continuar. Este nuevo convenio que hoy firmamos sigue una línea de continuidad, pero también nos da nuevos retos. Seguiremos trabajando y extendiendo el cálculo de esa huella de carbono, impulsando el proyecto piloto de la huella de carbono, como decía, clave para anticiparnos a lo que viene, y reforzar la eficiencia energética. Y lo haremos con visión a largo plazo, porque solo desde la estabilidad, y aquí quiero volver a destacar y poner en valor este convenio, se puede trabajar con eficacia y eficiencia. Este convenio no solo es una herramienta financiera, es una apuesta colectiva por un modelo energético más justo, más eficiente y más sostenible para nuestro territorio. Bukatzeko, Bidasoaldearen izenean eskerrak eman nahi dizkiot Aldundiari, bere lidergoa eta etengabeko bultzadagatik. Beraz, besterik gabe jarrai dezagun elkarlanean. Eskerrik asko, mila esker. Bueno, eguerdion danori, ni ere eskerrak ematen hasiko naiz, uste dut, eta, igual ni konkretura jo gabe gogoetara ere joko nuke, azkenian lankidetza, asko entzuten dugu, baina oso beharrezkoa daukagu, eskerrak ematen diogu Aldundiari aukera hau ematen digulako, bizi ditugun egoera zail guzti hauetan ezinbestekoa dalako, lankidetzan aritzea, erakunden artean, bai baiara mailan gure kasuan Debabarrenan, eta baita enpresekin ere bai, publiko-pribatu hori sustatuz. Gure kasuan nik uste horrek garrantzi berezi hartzen duala, Deba baiarari begiratzen badiogu zalantzarik ez dago industriala dela, eta industriak pisua handia duela, baina horrek ere, realitate horretan ere ikusten da nola dauzkagun enpresa garrantzitsu edo traktore batzuk, baina tailer ertain eta txiki asko ere eta horre erronka garrantzitsu batekin topo egiten dugu baiara bezala hoieri nola lagundu, eta horrelako lankidetzaren bitartez lortu dezakegu, erakunden artetik lidergo bat markatzea, beraiei laguntzeko eta tira egiteko guzti honetan sartzeko. Azkenean, energiari edo trantsizio energetikoari buruz hitz egiten degunean, norberaren ekintzetatik, baita enpresa txiki edo ertainetatik, handietatik eta erakundetatik egin behar dugu lan. Nik hori azpimarratu nahiko nuke, lankidetza da oso beharrezkoa dugula, guk 2019tik daukagu gure plan estrategikoa gai honetan, horri utziko diogu, urtez urte berritzen duguna eta programak markatzen dituguna, baina nik uste gure erronka nagusia badela, enpresa ertain eta txiki horietan fokoa jarri eta lidergo bat garatzea. Egunon danoi, Deba Goiena aldetik bebai, zerra aurretik eskerrak motia tokatzen jaku, olako hitzarmenak ezinbesteko die, aurreko komentatu egin bezala, aurrera eramateko egitasmo hauek, erronka konplexua die, danon esku egon behar luketen aldaketak eman beharko die, danok izan beharko gare eman behar dien aldaketa horietaz jabetu beharko gara, eta, Deba Goienatik horregatik, eskerrik asko, hitzarmen honekin, segurazki, aurrera pausuak emuteko gaitasun hori behintzat haundituko dalako, ez? Eta, komentu duzu bezala, gure aldien baita lankidetza ezinbesteko da, bukaerak utziko du, zenitako hori oso azpimarragarria da, baina bai esan, geuriabe, baiara industriala danarren, 8 herriz osatuta gauz, eta bai landaremu eta industrialda ditugu orduan, toki guztietara heltzea da gure helburu, bataz ere erogoera saugarrenien dauen pertsonei eta baita noski enpresai edo erakundei ere. Orduan, gure plangintzan herritarrengana heltzeko, bai enpresetara heltzeko eta baita administrazioetara heltzeko ekintza burutuko ditugun arren, fokoa jarriko dugu eta guretako garrantzitsua izango da 26-30 bitarte horretarako eratu beharko dugun mahai energetiko iraunkor horretan bista jartzea, ze hor egongo da lankidetza, eta mahai hori ondo eratu eta lankidetza batean, bai Deba Goieneko, administrazioa, bai enpresak, bai herritarrak eta dakizuen bezala, Deba Goienean, Deba Goiena 2030 egitasmoaren pean ere, badago hor beste lantalde bat, beste lan bat, eta horre deliberazio prozesu baten baitan ere urtango dira zenbait gauza, zenbait lan hildo, eta nik uste denok batera lankidetza horretan burutu beharreko erronka konplexu hau, aniztasun horren barruan erronka honei aurre egiteko ezinbestekoa da danon arteko lankidetza hori, eta nik fokoa jarri nahiko nuke egingo dugun, edo behintzat
energia mai iraunkor horretan. Koordinazioa ezinbestekoa da, lankidetza ezinbestekoa, eta noski aldundiarekin, enpresekin, bertakoekin, eta danokin goruntza, beruntza eta aldamenetako begirada horrekin, lankidetza hori sustatzea da gure helburu batez ere horrelako erronka konplexuetan. Orduan hori esan dakoa gure helburua pixka sektore eta publiko guztietara heltzea da. Saugarrien dauden horietan fokua jarri bada, espada izan juridiko, izan pertsona fisiko, baina batez be lankidetza hori sustatu eta horrekin aurre egin, eta eskerrik asko, jaso hitzarmen honekin segurazki norabide horretan pausoak emateko aukera gehiago daukagulako. Eskerrik asko. Bai, aipatu dan bezala, Goierritik ere eskerrak eman, hitzarmen honi esker, ni saiatuko naiz pixkat azaltzen zeintzu dian hitzarmen honi esker, Goiekitik eta Goierrin eskualdean garatzen ditugun proiektuak edo ekimenak, ez? Eta, nik uste horrela irudikatzen degula lankidetza honek eta hitzarmen honek ere azkenean zein maitza ematen ditun. Alde batetik guretzat, garrantzitsua da energia bulegoa martxan jartzea. Energia bulegoa da eskualdeko herri handietan, baina baita ere txikietan herritar guztiei zerbitzu ematen dien bulego berri bat, herritarrak ahalduntzeko, batez ere energiak eta energia fakturak familia askotan daukan eragina ulertzeko eta zaurgarritasun egoeran dauden hoiei guztiei ere dauden aukera ezberdinak azaltzeko, ez? Aipatu da, ez? Herritarrak aipatzen ditugu, orduan honekin egia da involukratu ditugula herritarrak energiaren auzian. Eta gero, eskualde mailan eta Goiekin, egia da, aurretik ere martxan zegoen eskualde mailan udalekin martxan zegoen energia mai hortatik, jauzi ikaragarri bat eman dugu, Goierri barnetik gobernantza eraldaketa prozesuan, eta lortu dugu, gai ezberdinetan, baino batez ere energian, orain arte presente zeuden eragileak parte hartzea, eragile sozial, komunitarioak eta enpresak. Orain arte, Goiekik lan egitezun enpresekin, aholkularitza, zerbitzuak eskaintzen zitzaien, baina orain dagoeneko parte dira hartzen dien erabakietan, eta beraiek ere gurekin partekatzen dituzte, beraiek dituzten proiektuak, argi daukagulako, erronka honetan, klima aldaketan eta energia erronka honetan, lan egiteko ereduak aldatu behar ditugula eta guztiok elkarrekin joan beharra daukagula. Eta bukatzeko honekin esan, mai ezberdinak jarri diala esan dizueten enpresa eta eragile sozial eta komunitarioekin, energia mailan, baina baita ere mugikortasun jasangarrian, gu ere baiara industrialakea eta lanerako mugimendu horiek dira benetan inpaktu handiena egiten dutenak mugikortasunean eta ezinbestekoa da enpresekin lan egitea, komunitate energetikoak sustatzeko ere mai bat sortu da eskualde mailan, eta bukatzeko denon artean erabaki dugu enpresekin elkarlanean ere baiarako diagnostiko energetikoa egitea, benetan guztiok partekatzeko zein dan gure egoera eskualde mailan zein isurketa ditugun eta elkarrekin sinergian egiten ditugun proiektu guztiekin nola lortu dezakegun gure aztarna eta deskarbonizazio hori lortzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eguardion guztioi, eta esatea jakina dela, erakunde guztion ardura dela, nolabait trantsizio ekosozialaren erronkari politika publikoen bidez erantzutea, eta esango nuke tokiko estrategia bat edukitzea bezain garrantzitsua dela erakunde arteko, maila desberdinetako erakunden arteko lankidetza gauzatzea. Eta zentzu honetan esatea, Oarsoaldeak badaukala bere estrategia propioa landuta, badauka energiaren eta klimaren plan estrategikoa 2022-2026 aldirako landuta, eta kasu honetan lankidetza honi esker, besteak beste, garatu ahal izango ditugu nolabait 25erako aurreikusita dauzkagun lehentasunak, eta aipatu nahi nuke gure kasuan behintzat pobrezia energetikoari aurre egitea izango dela 2025 urterako ekitaldirako erronketako bat, bestea Oarsoaldearen bidez eskualdeko
nolabait baliabideen bidez udalei aholku ematea eta azkenik sentsibilizazioaren esparruan ere lanean jarraitzea bereziki 50-50 proiektuaren bidez. Beraz, esan bezala, eskualde mailako estrategia badaukagu eta ezinbestekoa zaigu era honetako erakunde arteko elkarlana eta beraz, ongi etorria eta eskertua. Eguardi ondanoi, nik lehenik eta behin eskerrak eman Foru Aldundiari hitzarmen hau ahalbidetzeatik, Asentzio diputatuak esan duen bezala herritarren eta enpresen gana iristeko, nik uste ezinbesteku gehala garapen agentzisek, guk Urola Erdixen iraurgi berritzen daukeu, eta hitzarmen honi esker, 2025 behire eskualdeko energi plana inde daukeu, eta 2025 behire aurre ikustekeun 3 lanilduek izango litzezke alde batetiken garapen agentixen bertan mai bat dago osaute herri desberdinen arteko politiko eta teknikoen artien, eta mai horrek dauke aurtengoako behintzet erabakite sensibilizazio kanpainak ekie herritarran artien, energi jasangarrixen eta jasangarritasunen aurrien eman berreko pauzuetan herritarrak sensibilizatzeko, eta gero bestalde esango nuke iraurgi berritzenek gune desberdinek dauzke eta hoxetako bat enpresa gunie da, eta hor behasen nasek eta jakinde 2 lanildo daude zehaztute. Alde batetik enpresa desberdinei, eragile desberdinei diagnostiko bat egiten laguntzie pixket efizientzio nola izen leikeben lagundu ahal izeteko, eta bigarrena esango deu geure udalok hainbeste kezkatze gaitun, hainbeste lege eta hainbeste burokrazi dauden tramite hau edanetan dauzkeben kezkak eta dauzkeben berrai laguntzeko beste 3. Lanindo bat izango litzeke. Nire aurretik itzein debenakin berretxiz lankidetza ezinbesteku da, bai erakunde desberdinen, maila desberdinetako erakundien artien, lankidetza horren barruen hitzarmenan bitartez baliabide jasotzeko aukeria baldin maukeu ondik eta hobeto, esango nuke, eta honek behintzet hori ahalbideitu iteu, eta, esan dut, erakunde desberdinen artien, eta nola ez, iraurgi berritzeneke gobernantza eredu oso eragile desberdinekin oso konpartitu dauke, lankidetzazko gobernantza publiko-pribauekin eke deulana, eta nik hor jarriko nuke azpimarrie. Orduan besteik ez, eskerrak eman, haure beste urte batez sinatzeko aukeria emateatiken, eta eskarrik asko. Egunon guztioi, jainbeste jende pasata aurretik, baina astu aurretik nik ere eskerrak nahi ditut eman, astu maldin badet, bazpadare. Bai Asentzio diputatuari, bai Monika Pedrida Zundariari, departamentuari oroar, nik uste laugarren aldia dela behintzat, neuri tokatzen zaidala Urola Garaiko eskualdearen izenean da Ugasako garapen agentziko presidente bezala hitzarmen hau sinatzea. Mapan ikusten malen bazue gure eskualde txiki xamarra da, esango nuke azaleran, Gipuzko mailan txikien azpaldin bada inguru hortangoa. Baina bere kokapenagatik nahiko berezia da hainbat arlotan, baita ere gauza hauetan eragina duena, ezta? Eta pixkat, aipatu da beste eskualde batzuen testingurua, gurean hitzarmenaren bitartez egiten ditugun hainbat lan txertatzen ari ditugun gure pixkat eguneratzean. Nos está tocando y este año aprobaremos la estrategia de la comarca, lo que otras veces se ha llamado plan estratégico, y claramente el eje que es objeto de este convenio, que ya venía en la anterior, que se aprobó el 2018, va a tener un refuerzo y una actualización. El hecho de que estamos donde estamos pues hace que tengamos ya mucho suelo para actividades económicas, seguramente somos una mina de suelo en ese sentido, lo cual da pie a muchas actividades. Tenemos varias comunidades energéticas ya constituidas, hay un modelo Equiolan que entrará en marcha ya a producir este verano, pero también tenemos modelos de TEC, compaginamos en 4 localidades muchas cosas. Vamos a trabajar mucho, y yo creo que es el eje que más recursos económicos se va a llevar en el plan de acción de este año, el tema de la movilidad. Antes se ha comentado también en alguna otra comarca.
Nosotros tenemos estaciones de tren, tenemos líneas de autobús, tenemos actividades económicas, como decía, y la movilidad, tanto de personas como de materiales, empieza a ser un tema que tenemos que orquestar con mucha cabeza, con una visión muy de corazón de Guipúzcoa, pero abierto a entrar y salir. Y a nivel económico, el plan de actuación este año se lleva unos miles de euros para estudiar, como os decía, cómo transitar, cómo movernos entre Legazpia, Zumárraga, Urretxu y Ezkio y Itxaso. Y el resto de los planes de acción vienen con una línea de continuidad, que también es otra característica de este planteamiento de la Diputación, y trabajaremos sobre todo en temas de la oficina de energía. La gente nos demanda conocimiento de cómo funciona esto para luego tomar mejores decisiones. Hay elementos también de interactuación con las empresas, menor generación de gases de efecto invernadero. Yo creo que son elementos comunes, baina nik azpimarratu nahi dut gure kasuan, gure eskualdeko ikuspegia garatu behar dugula garapen agentziari estatuto berri batzuk emanez eta plangintza berri bat, non hau ere sartzen zaigu, oso peto-peto, eta gero baliabide hauek ere aurten 25. urtean bideratuko ditugula mugikortasuneko hobekuntzetara. Hori da, funtsean. Eskerrik asko. Eguardion, azkenean naiz orduan gauzasko errepikatu ingo nituzke, orduan pixkat diferente kontatuko gaia, gaur hitzarmena, energien hitzarmena sinatzea gatoz, baina uste dut pixkat burua altxada ikuspegi zabalago batetik hartu berdeula gaur egungo larrialdi egoera, klima larrialdi egoera. Orduan, energiaren aldaketa, energiaren hobekuntza eta trantsizio energetikoa pauso bat da hor guztian, baina baita ere ikusi behar dugu gure kontsumoen ereduak zeintzu dian, baita ere baliabide natural guztiak eta etengabekoa nola dan, eta hondakinen kudeaken baita ere berrerabiltzea hasteko gutxiago sortzea ondoren, eta gero bertziklapena ere bai sustatu behar dela. Hori guztia jarrita, energia honen hitzarmen honekin da energiakin ditugun bide horretan, uste dugu bai aurrera begirako leku batean jartze gaitula. Hitzarmen honek bai balio du, eta justu gure eskualde igual ez da izango adibide garbilena, baina bai eskualde asko duela, herri txiki asko dituenak, eta herri bakoitzak ezin du berez klima aldetik bere kabuz lan egin. Orduan, bertako garapen erakundeak herri guztioi laguntzeko balio duen hitzarmen badala uste dugu, Urola kostatik gutxienez. Gure kasuan, energia hitzarmen honek da hor bai eskertze dula, bi atal izatian alde batek ekintzak burutzeko zati bat, eta baita ere pertsonal gastuetarako beste batekin, teknikari badakau, energia kudeaketak egiteko, eta orduan, herri batzuri, bi txiki dazkau gure kasuan, laguntzeko balio da, uste du beste eskualdetan ebai, hortarako ere balio du lau da. Herri bakoitzak ezin dugu energiei buruzko gauza guztiak bere kabuz garatu, orduan, juntatu gaitezen aldeun neurrian, eta saiatu gaitezen danak ebai bide berdina egiten, eta hitzarmena uste dut hortarako dala. Eta egin ditugun eta egiten ari gehan gai eta junda, aurreko urtean bai genitula enpresaekin eta lanketa batzuk, aurten pixka bat herrietara bultzatu dugu gehiago, eta azterketa bat egiten ari geha klima aldaketak sektore ekonomikotan eukiko duen eragina ikusteko herri bakoitzian, ze herriak desberdina dazkau, batzui suteak eragite dio ego, beste ibai uoldeak, orduan lanketa hortan ari geha, eta baita beste herri guztietan agertu den energia bulagoaren lanketak inazte geha. Orduan, aurten horrekin guaz, eta ikusiko du hurrengo urtean zer pasatzen. Eskerrik asko hitzarmen honegatik, eta aurten urtebetekoa izan da, hurrengo urtean bikoa lortze deun. Horta, bagenekala. Eskerrik asko.